Urte berrira garamatzan bideari azkena ematen ari gara. Urrats gutxi batzuk baino ez zaizkigu falta, eta hoberena, denak gozoak dira. Armintz Gorrotxategi gozogilaren eta bere gonbidatu bereziaren eskutik, Eguberrietako postrerik klasikoenak dastatuko ditugu. Opariz eta ezustekoz betetako garai hauetarako, zer hobe ustekabean harrapatuko gaituzten gozoak ezagutzea baino. Gozotasuna eta maitasuna izango dira saioaren hildoak. Txokolate, ezti, azukraren gozotasuna, gehi guretzako prestu kozinatuko duten maitasuna. Bai horixe. Eta musikak ere zerresana izango du. Eta familiak. Baina hori gero azalduko dugu. Orain, has dadila gozamena. Ai, ze gutxi falta den urte zaharrari agur esan eta berriari ongietorria emateko. Egun berezi hauetan, familia eta lagunekin mailaren inguruan elkartzen gara, loturak irmotzen eta tirabira klausotzen. Gabonero galdetzen diogu geure buruari zer duen horren beste unkitzen jarraitzeko. Agian, izan ginen haur horiekin lotzen gaitu, eta kaleak, etxeak eta pertsonak eraldatzen ditu. Egun batzuk benetan berezi bizi ditzagun. Gozogile naizen aldetik, zorionekoa sentitzen naiz lan handiko egunak izan arren, milaka familia goxatu eta alaitzeko privilegioa dudalako. Ze Gabonetan ere, dagoenean bonbon. Gure gozogilea hasi da dagoeneko mailari azken ukituak ematen. Dagoeneko baditu Gabonetako plater berezi bat egiteko osagai guztiak. Gauza bat baino ez da falta, Armintz? Egun berezi honetarako gonbidatu berezi bat. Mira, hemen dator, Clara Mendizabal. Kaixo! Egu berrion. Aizu, baina ze polita utzi ez dana, Armintz. Bueno, ikusi duzu, baino, indikan errezeta egitea falta zaigu oberena. Clara Mendizabal, sopranoa, opera kantantia ere. Bueno, gaurkoan egun berezia izango da, eta horretarako postre oso berezi bat egingo dugu. Bait, ze prestatuko dugu. Turroi bat egingo dugu. Baina ez edozein turroi. Txapela formarekin turroi bat. Eta horretarako 3 elaborazio dauzke. Lehen da bizi, txokolatearekin estalkia egingo dugu, ondoren tofe moduko bat egingo dugu, gatz pixka batekin, urrarekin praline bat, eta amaitzeko ganaxea. Vale? Orduan gaurkoa berezia izango da. Clara, zu gozozalea zara? Neri txokolatea izugarri gustatzen zait. Egia da pastelak eta beste gauza batzuk igual gehigitxu diara niretzako, baina txokolatea nire puntu ahula. Ze ondo, ze gaur laguntza behar dut bia. Hementxe zurea amantala, ipini eta ja kozinatzen hasiko gara. Ze kolore polita dazkar, ondo. Bira, honekin doakio. Eta zurekin? Oso ondo, gaina programa guzitan eta denak esaten du. Ze politxa, nun erosi duzu. Bueno, dagoenean bonboneko amantala dugu. Iruditzen bel mazaizu, ja hasiko naiz nik txokolatearekin, orduan egin behar deguna da, txokolatea atemperatu. Ja, behin baino gehiagotan egin dugu saio honetan, programan, baino oso garrantzitsua gero gure txapelak brilloa izan dadin. Horretarako egin behar duguna da, temperatura txokolatearena. Ez oztu. Hori da, oztu egin behar da. Orain dago 45 gradutan, orain jetxi egin behar du, 31 gradutara. Eta horretarako marmolo honetan lantzen dugu, eta egin behar duguna da, txokolate hau, temperatura pixka bat jetxi. Clara, zu badakit, Gabon kantetan eta horrela, asko kantatuko dezu, ezta? Denetik. Nik uste egin duela bertsio bat denena. Peces en el río, dena kantatuen. Ronponponpon, danak kantatu ditut. Eta euskal kantak noski. Euskal kanta gaina bihotzan dara mazkigun kantadia. Danak kantatu duzu, baino toki guztietan kantatu duzu. Hau da, kozinatzen ari zaren bitartean ere noizbait kantatu duzu? Oie, noski. Nik lehenengo gozaiten dudana da musika jarri eta kantatu. Zukaldatzen nahi naizen bitartean. Eta turroi bat egiten duzun bitartean noizbait kantatu duzu? Ez dut sekula egin, beti erosten ez turroien bat. Oso ondo. Bida, Clara, gaur izango da lehenengo eguna, iruditzen bali mazaizu. Pixka bat kantatzen bali mazuzu,
turroia egiten duzun bitartean. Ez de Gabon kanta bat kantatu behar duen, noski. Adibidez, Hemen opari testuinguru inguruan. hontan, venga, aurtxo maite ondiritza dizu? Baina zunarekin hartu behar dezu, Venga, ni lagunduko dizut. Vale. Aldetenarekin behintzat lagunduko dizut. Baina zu gaina tenorea hotxa daukazu Tenore. hor gora neukita, oso pitudo bezala, Bai. zu bai ni bezala, zu ni bezala zea. Ona da hori, oi ona da. Vale. Tenoreak oso apreziatua dira, operaren munduan. Gehien kobratzen dutenak tenorea dira. Sondo, hau uste bali maden doiz bait, zerbait gazki ateatze bali mazait gozo gintzan, badakit orduan zertan hasi. Baina horikan ez dira entzun, kantatzen. Aber zer moduz ateratzen dan. Garbi daukazu, Bai? nerekin. Aurtxo maite. Baina oktaba berago kantatu behar zu. Oktaba bat berago, arrazoi. Aurtxo maite. Aurtxo maite. Igual... Entonatzen bali magu pixkatu beto xeo. Jarraitu behar Bai, dut igual. hobeto Iruditzen dituzu zaizu? txokolatea. Bai, ez da nik uste hobeto egiko dutala hori. Zuek Gabonetan, afaldu ondoren, normalean, kantatzen duzue, ohiturak izan dintuzue? Bueno, nahi behartu iteiate, etxean kantatzea, bakizu nola dan, ez? Nola abeslaria zean, ematen du, testu inguru guztitan, abesti nahi etortzezea, eta kantatzea tokatzen zaizu, ez da? Ba, berdina gertatzea etxean, ez? Ba, beti etortzea norbait, ez familiko norbait, ez esatein, Klara, abestuko zenuko ez ze? Eta ni, bueno, beti bukatze kantatzen. Egia, beraiek ez dutela besten. Nire etxean ez dira oso abeslari trebeak. Ba, bida, honeia, gutxi falta zaio, txokolatea ia eginda dago, estalkia jarrita, orain ustu egingo dut, eta ohiturari buruz, badakizu zenek dakin asko? Felix Muguruzak. Felix, onaino etorri nahi zuri opari bat ekartzea, Zerak kexatuko. Bai, kesatu jode kontrakoa, eskertzekoa da, gainera, bai. Baina etxu inbarko dezu, ze hau gero emango dizut, zaizu. Bai, amaieran. Bukaeran. Ordan da opari trampa bat, ez? Hori da, orain ibiltzea tokatzen zaigu. Hori dugu goko. Badaki, Ederto, pues. enografoa zarela, ez da? Beraz, Gabonei buruz, dana dakizu edo, ia dana. Dana ez, baina bai, gauzatzu batzu bai. Seguke orain egunero duguna, ikusten dugu, urte batzuk atzera eginda, zeharo desberdina da dena, ez? Eta gauza guzti daukate azalpen bat. Abitu, hemen tradizio handiena, Euskal Herrian esan dugun tradizio handiena, eta hori olentzerorekin naztu egin dugu, bada, Gabonetako enborra, olentzero enbor, ere esate zitzaio, ez? Basoko enbor handien hartzen zen, eta etxe barrura sartzen zen. Eta sua pizten zen, eta horrekin urte osoko sua berritzen zen egun horretan. Eta hori bazen bedenkatua, eta bedenkatzen zuen etxea, eta babesa ematen zion, eta dana. Gero hori galdu dugu, baina Europa osoko kontua da gainera. Eta olentzero esaten duguna, olentzero bada horren isla bat edo ikono bat. Olentzero bada olentzaro Gabonak, Gabonak esateko, denbora tarte hori esateko, oso berrira arte. Baina pertsonaia basoarekin lotzea esenifikatu dugu ikaskin batekin, klaro. Bai hori berria da, gurea da enborra. Gu zuaitzekin izan dugun tradizioa itzela da. Non egiten ziren batzar nagusiak leku guztietan eta leku solemnena bilatu nahi genuena zen zuaitz bat. Gernikako Bai, hartzen zen hori zen guretzat gorena zen. Eta egun horreta makarrik itzaltzen zen etzeko zua, eta berritzen zen. Azken finean zua da, eguzkiaren ordezkaritza moduko bat, sukurtzal moduko bat. Eta gu, ari gara ospatzen, solstizioa. Ba, Felix, sorpresa bat emango dizut uste opariarekin. Bueno. Ez dezu espero. Baina iruditzen bolema zaizu, hemen euriari dula eta neko hotza egiten dula. Toki epel batera joango gara, hau denataz hitz egitera? Lagun batzu ditut presatzu baserrian eta leku egokia izango da. Venga, guazen. Bueno, urrengo pausoakin jarraituko dugu, orain egingo duguna izango da tofe bat. Eta nik lagundu dizuzuket? Lagundu ez, zuk egingo duzu oraingoan, bale? Horretarako, lagundu behar dizu. hemen daukagu sua, osagaiak, azukrea, esnegaina, gurina, eta nahi gustatzen zait ere, gatz pixka bat botatzea. Neri ere. Orduan, hasteko azukrea ja sutara. Hor daukaguna, Azukrea. vale? Eta horrela? Horrela, bai, Zuzenean, bota. guztia? Zuzenean, dana bota. Venga. Nik hemen ja temperatura igoko diot. Eta hemen jun behar du honek karameloa urtzen eta karameloa egiten. Eta bueltan eman behar zara? Nahasten joan dezakezu, bai, oso ondo. Zu noiz hasi zinen kantatzen? 5 urtekin hasi nintzen. Eta ja 5 urtekin dakizu ja kantatzen? Nik 5 urtekin sartu nintzen Orfeoian. Orfeoia zukan eskuela de kanto ditzen zioten edo, Vale. kanto eskola bat.
Eta gero sortzen zen Orfeo txikian, Orfeo txikitekan Koral San Ignaziora pasan nintzen, Koral San Ignaziora Donostiako Orfeoira, eta kantua ikasten hasi nintzen. Eta psikologiako karrera egiten nuen bitartean. Ostra, eta benetan ikasi egiten da kantatzen, edo hori berezkoa izaten da? Zen ni oain ikasten azte bali manen, nik uste enukela inoiz jakingo ondo kantatzen. Mundu guztiak kantatu dezake. Egia da batzuei gehiago kostatzen zaigula, beste batzuei baino batzuk jaio dira, olako doai berezi batekin. Bueno, ja 5 urterekin ja kantatzen balin bazen du, nik usten dut ja berezko zerbait izango zenula, ez da? Ez. Nik oso gaizki kantatzen nuen, Oso gaizki kantatzen nuen, eta niri kostatu zitzen pilo bat kantatzen ikastea. Orduan, egia da ikasi daitekela kantatzen, ere egia da batzuei gehiago kostatzen zaigula beste batzuei baino. Baina, eta badagoela pertsona asko, sekula ez dutela lortuko ondo kantatzen, baina oso gutxi dira. Kontu zibili behar gara, ze momentu batetik bestera uste dugu ja inda dagoela, eta beste batean ja erre egin zaigu. Beraz, hor, ondo kontrolatu behar dugu, ez erretzeko. Egia da, karameloak desente aguantatzen dula, Osea, 180 gradu arte ez da erretzen, baina hortikan aurren, oso ondo ari zara. Baina orain, Felizekin presatxu baserrira itzuliko gara. Felix, kanpon itezun hotzakin, ze goxo gaude hemen, Xut ondoan. Eta zelan ukitzen digun bihotza sua dagoenean, bai. Hori honen referentzia galdu dugu, baina zerbait mugitzen digu barruan. Familia sentitzen da, ezta? Bai, eta negu giroa eta gabonetarako zera, hau klabea da, bai. Kristauek gabonetan, Jesusen jaiotza ospatzen dute gabonetan, ezta? Baina horren aurretikan, zer ospatzen zen? Gabonak bazeduen, existitzen ziren? Bai, ala da, eta gu horren ondorio gara, ez? Baina Jesusen jaiotza horretan ipini zutenean, 20. mendean ere, bazen Jesus argia delako horrekin, ez badago zaldi bat, eta horren arabera ipini zuten zeran, hor argitasun hasten zelako, ziklo baten hasiera berria zegoelako. Eta hori da, jatorrian dagoena, ez? Bereneko puntura iristen da eguzkia, eta berriro hasten da indarra hartzen. Eta hori ritual guztiak egiten dira, karo gure aldera ipintzeko eguzkia eta bere funtzionamendua. Errito guztiak, ze errito ziren, nola ospatzen zuten hori? Babitu ze adibidez menuetan, ez? Menuei begira, sukaldaritzan eta zabiltzala. Purutasunean iristeko egun horretara jendea prestatu egiten zen, eta goten zen 20 egunez edo gehiagoz, vigilia moduko bat egiten, baraualdi moduko bat egiten, eta sartzen ziren purutasun handienean, horra, sakrifizio puntu batekin sexu harremanik ere zizuten esan, baina adibidez, duela egun urteko lehenengo inkesta etnografikoetan daukagun referentzia urrunena, hor, egin ziren herri guztietan behin ere ez da okela aipatzen. Horregatik gure gabonetako menuetan beti daude arrainak, barraskilloak eta angulak eta biziguak eta lako gauzak, baina okelik ez dago, hori modernoa da. Eta okela, aragia sartu zenean izazen, kapoiena izazen. Hori menuari dagokioenez, baina lehen ere kontatu diazu, ez? Enborrak ere zerikusia zuela. Bai, zu berria elikatzen duelako. Eta horrek, babes berezia ematen zion etxeari. Beni guztet momentua iritsi dala, ja oparia emateko. Bai ba. Aurkitu dudan, enborrik politxena esan dezun bezala. Zer iruditzen? Oso gabonetako, bai. Honek balioko luke? Garai hartakoa dira asko handiagoa ziren, eta idiekin eta kartzen ziren, eta oso pisutsuak, aste oso batean egote zirelako zutan. Baina bai, itzurak egiteko, eta oso, nik benetan eskertzen dizut oso simbolikoa delako. Ez da bakarri tamaina, tamainak ez du garrantzirik, ez esaten den moduan. Baina bai simbolaz, eta gero errautzoiek erabiltzen ziren, animaliei emateko eta bere gainetik pasatzen ziren, soloetara botatzeko, eta berez ere etxea geratzen zen babestuta ja. Eta zu berria genuen, beste urte bateko oparotasuna. Bueno, hau badakizu nola amaitu behar dugun, ez da? Kanta batekin, kanta berezi batekin, zu badakizu kantatzen gabon kantaren bat? Bai, ez dakit kantatzen, baina... Horra, adibidez. Ator mutiletxera, gaztainak simela jatera, interesgarria, Felixe kontatu diguna. Aizu, enborran anekin? Ja, anekdota politxea eta gaina oparia eta dena eramanion. Ja, urtzen ari da. Baina, mira, hemen koskorra dazka, Koskorra dazke, zoa indikan ez da karameloa guztu zur. Hanik usten dut, hola, hortxe ondo dijoala, jungo naiz, pixkanaka esne gainean botatzen, kontu zerregabe. Bai, aber, izatingo zaitila, ez da itxinela. Nasten, ondo.
Venga, pixkanaka botatzen jungo gea. Zuz, aia. Uf! Ja ikusten dezu hor, tekstura nola aldatzen di joan, ezta? Ja karamailotikan ja kasi tofera pasada. Ja oain utziko dugu pixkat irekiten, eta sua itzalduko dugu. Ja, Vale. gurina botako diogu, eta urtzen joango da. Ni botako joan nik? Venga, barba, oso ondo, dana. Ai, izaten zio, mesez. Hemen, borrotxate irekin nahi naiz hemen. Oso ondo. Ja, igual, kontratatu no dizu, Urrengo egu berritako. No, zue, gabonetan, ze gozo jaten dituzue? Ba, turroia nahi izugarri gustatzen zait. Bai? Turroia pilo bat, eta gero nire amari asko gustatzen zait pontxea. Bak izaran pontxea? Bai? Ba, pontxea da, hola mazapanakin egindako zea bat, bai, hola, hori gustatzen jo pilo, nire gozo egia iruditzen zait, nire gustuak ez dijo zuertikan. Eta sagar konpota adibidez? Ba, ez dugu iniz jaten sagar konpota gabonetan. Sagar konpota beste momenturen batetan, bai. Batez ere, nire amonak jaten zuen sagar konpota asko. Beraz orain, gatza botatzea besterik ez zaigu falta. Sagar konpotez, baina intxau salsa, noiz behi probatu duzu edo? Zuen etxean dastatzen da hori? Nire etxan sekula ez dugu intxau saltzik hartu. Baina egia da, saio batetan, soskantakeko saio batetan, agoinan Zeberion. Egin genuen gabonetako perezi bat Zeberion, eta Zeberion prestatu zidaten, intxau saltza genuen gainera, hor mai inguru baten, dena batea jan genuen, eta egia esan asko gustatu zitzaidan. Oso gozoa da, baina egia da asko gustatu zitzaidala. Ze garrantzitsua da, tradizioak mantentzea, betiko ohiturak mantentzea, baina kasu hontan, Ainarak bere ikutsu modernoa emango dio. Kaixo, Ainara! Hombre, Armin, ze moduz? Intxaurra jasotzen? Karo? Zertarakoa, intxaurrak? Intxaur saltza baten bardeu. Intxaur salsa egin Bai. behar dugu? Tan ganatea duzu errezeta hori ba? Amonaren gatik? Amonaren gatik, lagunduko dizu Vale, nik hau primera. bitarten jasotzen. Oso, ondo? Intxaur salsa gainera gabonetako postre tipikoetaniko bat da, ezta? Hori da. Zuek beti da nik egiten duzu? Bai, amonak erakutsi zigun, eta gure postrea, etxean, intxaur saltza. Dana amonak erakutsi dizu? Bai, etxean sukaldari amona izan da, bai ama ere. Lehen jatetxe bat zaukagun, eta jatetxe horretan, amak lantzen zeuen, eta amonak ere bai. Bertako jatetxea orain, obradore bat bihurtu duzu, Hori. irrika gluten free, Hori da. nondik handator hori. Irrika, semearen gatik, zeliakoa diagnostikatu zioten, eta arrez gero niri diagnostikatu zidaten. Eta, bere irribarra, irrika. Mendikan ikusten ditut arbola pila bat, intxaurrondo honetaz gain, gehiago dituzue? Sagarrondoak. Sagarrondoak? Bai. Ze sagar mota izaten dituzu, Goldenak. Goldenak? Bai. Zertar bera biltzen dituzu, sagarrak? Konpota bat egitxeko. Sagarrak pres balen badituzu, intxaurrak ere jasota, ze? Joango gara? Kozinatzera joango gara, Venga, ezta? Iruditzen guazen. zaizu? Primera. Venga, guazen. Ainara, intxaur saltza moderno bat prestatuko dugula esan didazu lehen, ezta? Oso modernoa izango da? Modernoa ez. Tradizionala, baina osagai desberdin batekin. Ze osagai ezberdinarekin? Esne vegetalarekin ingo dugu. Arrozaren esnea. Arrozaren esnea. Gluten gabe iten dute nik gauza guztiak, baina saiatzen naiz pertsona guztiei aukera bat ematen. Ze pasatzen da, jente asko intolerantea dago, aukera bat ematen diet, esne gabe egiten dituten produktu guztiak, eurak ere posible izateko dastatzeko. Beraz, iruditze balen mazaizu, ja, esnia botatzen jungo naiz. Bai. Pixkanaka, Bai. eta honek ez dauka bate misterioik, ezta? Ez. Osagai guztiak bota honea barrura, nahastu, bai. Eta listo. Limoiaren azala zatitu. Hori da, ni intxaurrak zatitzen joango naiz bitartean. Irrikan gozoak egiten dituzue, baina ze produktu mota egiten dituzue? Famatuenak dia irrikak. Roskilla bezalako irrikak, baina barazkiekin eginda. Kalabaza, boniatoarenak, asenarioa, bai, desberdin. Eta hori postre moduan. Bai. Eta gabonetan gaudela orain, gabonetarako ze produktu berezi egiten dituzue? Erregerroskoiak, eta erregerroskoiak esnagainarekin betetzen ditute, eta gero beste batzuk kremarekin. Kremak adibidez ez dauka laktosarik, orduan, bientzat aukera balioko luke.
Eta erroskoaz gain, produktu gehiago, zemendikan ikusi dute turroien bat badaukazula, gaietak ere, zer gehiago egiten dituzue? Turroiak, adibidez hau natarena da, eta bestea praline, eta polboroiak. Polboroiak dia veganoak, ez dauke zarrautzarik eta esnarik, eta glutenik, ez da? Eta bai txokolateskoak eta almendraskoak. Jendiaik gehien gustatzen zaion produktua zein da? Polboroiak dia izarrak. Vale? Ba, irutze belma zaizu, hau utziko dugu ja amaitzen, eta konpotarekin hasiko gara. Primera, hasiko gara sagarra zuritzen, eta gauza prestatzen. Beraz, sagar konpota egiteko, zer egin behar dugu? Zuritu sagarrak, hori seguru. Hori seguru. Baina zer gehiago. Eta gero, botako diogu ur pixkat, limoizukua, maspasak, kanela eta intxaur batzuk. Nei hemen azukrea falta zait. Azukrea ez dia, zerbait gozoa, ez? Bai, nik azukre gabe egiten ditut. Sagarrak dulzeak dia, eta gero goxotasun hori emateko maspasak botako ditugu. Amonataz hitzein didazu, Gabonetan, berarekin pasatzen zenituen orduak eta egunak? Bai. Nola izaten ziren egun horiek? Zoriontsuak, ez? Ume guztiak nik uste dut Gabonarekin ametzetan ibiltzen diala, ez? Eta gu hori, hemen zuaitza mosten ginun, montatu, eta bueno, gero itxaroten, 24 gauean, olentzero, etorriko, eta... Etortzen zen, ez da? Bai. Gogoratzen duzu oparirik politxena? Jo, adibidez, bizikleta oparitu zidatenean, izan zan, zoragarria. Eta txarrena, opari txarrena, igual ikatza edo, bai, ekarri zuzen. Hori zertzan, gaizki portatzen zinalako? Bueno, pixkat bihurri nintzen. Bai, ez da? Eta, gizu. Bueno, eta Gabonetan asko juntatzen zinaten, asko biltzen zinaten? Bai, 20 sortik, bai. Familia guztia. Bai, hori da. Eta menuan zer ezin zuen falta? Bueno, menuan ezin da falta, arrain sopa, postrea, konpota eta intxaur saltza hori ezin da falta. Vale. Eta gero turroiak eta polboroiak. Bueno, ni ikusten duzun bezala, nila osagai guztiak pixkanaka botatzen joango naiz. Poliki piztuko dugu, eta konpota egiten hasiko gara. Eta limoia zukua ere, amantxe botako dugu. Hori da, ezin zaigu ahaztu, arrazoi. Pixka bat botako dugu hemen. Hori da. Zenba denbora utziko dugu zuan? Poliki, ordu erditxo bat, 20 minutu, ordu erdi, segun zuaren arabera, baina... Vale, itxaron egin barko dugu. Earki gelditu zaigu, Bai, kriston itxurakin. Oso ondo. Gainera, lehen egin dugun intxau saltxa, platerean prest, eta orain bakarrik gelditzen zaigu... Hori, konpota. Konpota. Zek, afaldu eta gero normalean kartetan jokatzen duzu edo karaokea egiten zu edo nola ospatzen duzu? Kartetan jolasten dugu eta baita bingoar ere. Eta kartetan zertan jokatzen duzu? Briskan. Bueno, baina orain momentu goberena iritsi da, ezta? Dastatzearena. Venga, ni hasiko naiz intxaur saltxatik pixka bat, hartuko dut, eta sagar zatitxo bat. Hala, ederki, itxura ederra. Bueno, urte berrion, eta badakizu nola esaten duen. Dagoenean, bonbon. Interesgarria, nola intxaur saltxa bat, esne vegetalarekin egin dezaken. Gaur egun badakizu, alergia asko aurkitzen dira, beraz, aukera nahiko ona, ez da? Eta ora mundu guztiak janalizateko, beste aukera bat, berezi bat. Bueno, orain urrengo elaborazioarekin jarraituko dugu. Kasu honetan egingo duguna izango da praline bat. Horretarako, azukrea sartuko diot, hemen. Leheno bezala karamelo bat egingo dugu. Azukrea eta ur puntxu batekin ere. Hemen lehenago egingo zaigu horrela karameloa. Eta ondoren urrak nastuko dizkiot, eta dena ondo nastu ondoren, hemen silpatea botako diot, eta silpatean oztu egingo da, eta gero turmisan bitartez, dena txikitu, hori, bukaeran. Bale? Badakitzu saio berri bat egin hasi zarela, ez da? Soskantarekin, laugarren denboraldia dator, estrenatuko duzuela izter, konta iguzu. Bueno, soskantagarrizkoan azken finean, nik uste asko ezagutzen duten saioa da, laugarren denboraldia. Laugarrena, Bat iritzen zait. Saio honetan 3 aurkezle gaude Iker Lauroba, Maria Molategi eta nim. Eta, nik egiten de pixka bat historia
kanta bakoitzaren atzean dagoen historia, kanta nik topatzen dut ze kanta berreskuratu behar dugun, eta gero ze historia dagoen kanta horren atzetik nik egiten dut ikerketa. Eta Iker Maria enkargatzen dira gehiago, herritarrak bilatzen kanta hori kantatu alizateko beraiekin batera. Eta gero bertsio moderno bat egiten dute, kanta horren bertsio moderno bat. Noiz estrenatuko duzue? Urtarrilaren 8, hori esan behar. Urtarrilaren 8 hasiko da, eta ostegun hasiko dira saioak botatzen, beraz. Berdan entzuko dezute eta historia guztien berri izango dezute. Oso, ondo. Bueno, ikusten dezunez, ja karameloa, ja kolorea hartzen den dijoa, hori esan nahi du ja Laster bere puntuan izango dugula, eta urrengo pausua da hori da. Urrak barrua botatzea. Hementxe daukagunez, ja, urrak barrua sartuko ditut, pixkanaka. Ezo, nik galdera bada dauket. Zu, kautxoria zara, hau da, gauetan ateratzen zara, ze hori ahotsantzako ere oso ona ezin du izan, ezta? Beira, zesango izu, nila adin bat daukat, adin batetik aurrea, hori oso gutxitan egiten dezun gauza bat da, ez da bakarrik ahotxagatik ere da, energia kontua, eta lanpetutan abiela lepo, eta ez daukadala denborarik hortarako. Baina egia da, ateratzen naizela a matar, esaten da bezala, Topera, ez da? Topera. Edo dena, edo ezer, ez da? Edo dena, edo ezer. Vale. Eta zuk, erregeopilak noiz hasten dituzu egiten? Gu erregeopilak, bida, leheno beti egiten genitun errege egunerako, 6erako. Baina orain hasi gara geroz eta lehenago. Orain, gutxi gora bera, 31arako, hau da, biharko, ja, errege opilak izaten ditugu. Orduan, geroz eta lehenago hasten gara beti, eta... Eta hori zamaitzen duzue. Bida, geroz eta beranduago. Orain, urtarrien, astebururo, errosko opilak izaten ditugu, eta, horrelaxe da, tradizioa azkenen, aldatzen dijoa, jendeak geroz eta errosko gehiago nahi ditu, eta ez du nahi bakarrik errege egunerako. Ordan, errege egunean, danborra da eguneko erroskoa izango da gero. Nahi izan ezkero, hori da. Inauteritako erroskoa, ere? Ja, inauteritako, kasi, baina hortxe ebiliko litzateke, oso ondo. Ordaz, torradekin juntatzea. Eta torradak, zergatikan jan torradak, aste santutan bakarrik, ez da? Aukera dugunean urte osoan jateko. Bida, hori oso ondo daki, gure, urrengo, gonbidatuak. Bainat, orain dikan apaingarria jarri gabe? Azken urduko lanak. Berandu zabiltza, Beti bezala. Ikusten dezunean ni, eguzkitako betaurrekoekin etorri naiz. Zer dala eta? Eguzki bat duzue, Repsol eguzki bat zorionak. Eskerrik asko. Bueno, hemen orain dikan amaitu gabe duzue hau. Zuen etxean, ja ipineta dituzue gabonetako apaingarri guztiak? Bai, noski. Etxean, bai. Alabak ez dute parkatzen. Zene jartzen ditu, etxean? Alabek egiten dute amarekin. Emazteakin, bereien lana da etxekoa, nik nahikoa daket jatetxekoa. Zugonekin. Aurra zinean seguro laguntzen zuen duela. Bai, orduan amakin. Amarekin. Bai. Ona iritsita, gabonetako errezeta bat egingo dugu, ezta? Bueno, gabonetakoa, Armintz, agian ez, baina aurre hautu ingara pizkat. Zer egin behar dugu ba? Torrija batzuk egingo dugu. Torra? Zertarako etxengo dugu, aste sandura arte, ezta? Hori dio nik. Gaur egiteko aukera balen badugu. Gu gabonetan beti jandugu izan dugu torrijak, así que... Beraz, bainat, gaur torradak egingo ditugu. Zuek gabonetan torradak egiten dituzue? Osea, ez duzue txoroten aste santura arte? Normalean urte osoan, ze gure torradak, ezin ditugu kartatik kendu bai jatetxean eta etxean be egin beharrekoa. Bale, irutze bolen bazaizu, hasiko gara errezetarekin, horretarako nondikan hasiko gara. Bale, atxo jarri gendun, ze bestelan gaur ezigun denborerik emango, egun batetik bestera jartzen dugu esnetan, esnea aromatizatuta, bengo ikusten dugu limoiekin, naranjakin, kanela pizka bat, azukrea eta ron pizka bat badauka. Bere ikutua badauka. Oso ondo. Eta beraz gaur egingo duguna da, karamelo pizka bat. Oso ondo. Urakin lagunduko diogu. Bestela, igual oso gorra gelditzen zaigu karameloa. Hori. Bueno, gabonetan, zuk ze oroitzapen daukazu txikitan,
mailan inguratzen zinean familiarekin, zer hitzapen dazkazu? Beti elkartu izan gara etxean, nire gurasoa nahiak eta izeko lenguzuekin baserrian. Hori urte askotan zehar egin izan dugu. Orain, urteak aurrera doalaz, adinak, batzu joan, bestak etorri, eta ja pizkat moldatu egin dugu. Asko aldatu da, lehen eta orain? Ez asko, eta gainera gero jateko orduan, ia menua beti izaten da berdintzu. Zein izaten da menua? Ezin da faltatu txipiroiak tintan, karakolak egiten ditugu. Karakolak? Karakolak egiten ditugu. Bere saltxan? Niri gustatzen zaizkit asko, karakolak egitea, sukaldatzea, kozinatzea, gure etxean beti kozinatu da. Orain zuri tokatzen zaizu, ez da? Hori da. Baina lehen, zenek sukaldatzen zuen? Amak, izekok, baita ere, eta nian ibiltzen nintzen beraien artean saltzeatzen. Bueno, ikusten dugu ja karameloa berotzen ari dela, ezta? Hemengo osagaiak ez ditugu aipatu, zer dauzkagu hemen? Egin dugu krema pastelera bat, eta gehitu diogu almendra irina. Gurina bakarrik da karameloari ikutua emoteko, tofek ikutua. Tofe modua emateko. Hori da, eta gero, galleta birrindu bat, izoskia gainean jartzeko. Karameloa ja bere puntuan daukagu, ez da? Ikusten duzu, ja, hasi orduko ja rubioa dago jartzen, eta gehiago erre orduko, gurina botako diogu, gurina egingo dio, ja, mostu pizka bat. Beraz, joango gara orain. Briotxa hartuko duzu orain. Briotxa hartuko dugu. Jende asko, aurreko eguneko ogia hartzen du gogorrago dagolako, ez da? Hori da, gu briotxa ogia erabili dugu, baina erabili aldugu etxean dakogun beste ogi bat, sartuta, aprobetxatzeko. Vale. Bai? Padazpadan beste bat jarriko dugu, bai? Hemen gainea bigea, orduan, Gozekin ez gira gehiatuko. Hori da. Osondo. Joan algara, bueltaka. Vale. Ikusten dugu, zelango kolore hartzen azten den. Postreari buruz, ze postre ezin du falta zuen etxean? Torrijak. Naiz eta berez, esaten duten, iautiritako postrea dela. Hori da, guk aurreratu itentu. Zuek, gabonetan jaten dituzte. Eta turroiak eta, turroizaleak zarete? Bai, hori beti inoiz ez da falta gero azkenean, kaferako eta turroi pizka bat beti. Ze turroi klase gustatzen zaizkizu zuei? Azken beti tradizionala eta azken urteetan pistatxo duna. Fama handia hartu dute, pistatxoa gaur egun. Gozo dago eta horre gehien bat. Eta panetoneak baita ere oso fama hartzen ari dira Euskal Herrian zehar, gero eta gozogintza gehiagok egiten dute panetoneak hori da. Oso ondo, jarrai dezagun errezetarekin. Bueno, batarako ditugu ja. Gure torrija, hortxe. Bata eta bestea. Bai. Garrantzitsua da, gero barrun esnea, ondo egotea ogian nahastuta, jugoso egoteko, ez da? Hori da. Guazen karamelizatu hori, sopletakin, eta, bale? Gainea, bisualki oso politxak gelditzen da. Jarriko diogu. Gainetik gure krema almendrarekin. Sopletia. Hemen azukria. Eta niko nahi martxa emango diot. Hori da. Egurre. Venga, zukorra azukrea bota ondo. Eta nik kaina. Hori da. Hortik hasi. Hortxe. Ze kolore hartzen duen, brilloa, kolorea. Da gero txitxirakoan geratzen da kristalizatuta. Vale? Listo, gure torrija, zeia bakarrik gelditzen zaigu platerian jartzea, ez da? Platerian jartzea, hori da. Oso ondo. Hau bakotxaren arabera, ez da? Zelan nahi dugun jarri edo enplatatu. Gaieta pixka bat jarriko diogu, ez da? Hori da. Gainean izoskia jartzeko. Kafesko izoskia da. Kafesko izoskia. Gaietak egiten duna da, izoskia ez moitzea plateren, ez da? Horregatik gehien bat, ez da? Eta gero ikutu berezitasuna hagoan baita ere. Krujiente puntu hori ematen dio. Hori da. Eta bukatzeko, landare apurtxo bat, ez da? Kolorea emateko pizkat eta usaina baita ere, ez da? Menta kasu honetan. Bainat, ja bukatutak, oberena gelditzen zaigu, dastatzea dala. Ez dugu hemen dastatuko. Jangelara joango gara? Guazen. Bega, eramango dendik. Guazen. Dastatuko dugu? Venga. Venga, aurrea. Hemendikan hartuko dut, bida, karameloa hortxe osten da. Izozki pixka batekin, eta badakizu nola esaten duen esaera zaharrak, ez da? Dagoenean, bonbon!
Ze goxok zeuden torradak. Jo, baina gaina tofeetan sartzen ditu, ez da? Ikusi duzu? Mira, Nik honek probatu balioko nahi. luke. Eta zergatik ez dugu gaur egiten. Bueno, gaur egin duguna, igual, goxogoa berdin seguru. Biak goxuak eta gaurkoa izango da, turroi batenentzako. Torren jaren ordez, ikusiko dugu, hori bukaeran. Bueno, oraingo pausua ganaxa izango da. Horretarako esne gaina berotzen ari gara, txokolatera botako diogu eta behin nahastuta ondoren gurina. Eta ganaxe, nondik handator? Ganax, frantsesa da. Ganax, edo Hori da. ganaxe. Ganaxe. Hemen esaten dugu trufa. Bera. Osea, pasteleritzan, gozogintzan, trufa da ganaxea. Bida, ja hemen irakitu dut. Eta ganaxa da frantsesa. Vale? Eta frantsesatik etorrita, zu noizbait Frantzian egon zara? Asko bidaiatu duzu musikarekin? Musikarekin asko bidaiatu nire bizitzan. Egon izan, Mexiko nago naiz, egon naiz Venezuelan, egon naiz... lurralde ezberdinetan. Eta Frantzian oskin baietz, Parisen egon naiz, Toulouseen, kantatzen ere. Azkenean, musikak ematen izun aukera da hori, bidaiatzea, kantatzea leku desberdinetan, esperientziak egitzea leku desberdinetan, beraz. Eta Gabonak noizbait kanpoan pasa dituzu? Lanean, ez daukatola oroitzapenik, baina ziurrenik seguro baiez, baina asko oso zarra naiz. Gabonen bat kanpoan pasako nun. Baina, oporretan Tenerifen, pasa izan ditut urte zarrak eta horrela familiarekin. Eta opariak zeni eskatzen dizkiozu? Biei. Olentzerori? Egin suerten eri olentzero eta erreigak etorri zizkidala bizitza guztin. Eta ze opari eskatu diozu horrela, inoiz ez aizuna iritsi etxera? Mirako izan pitxi bat. Edo Santa Clarako uartea, ez? Claro, asko eskatzen duzulako. Bakizu, beti nahi dugu gehiago. Gehiagin, ezta? Bueno, kasu honetan, gurina botako diot gure ganaxari, eta orain pixkanaka, piriskanaka nasten joango gara, eta gure ganasaia prest izango du. Zeitxurak, esan dizu txokolatea zala nire... Bai, ezta? Nire puntua hula. Zati hau gustatuko zaizu. Nik normalean eskatzen dizkiot opariak erregei magoi. Eta beti uzten diete zerbait jateko aurten ez dakit zer utzi. Zait bururatzen, hola, zuri bururatzen zaizu zerbait ze utzi dezaket. Zeo ze jateko etxe iristen datzen. Polboroiak ez dira uzten beti? Polboroiak? Izan lehike, dira. Badak ez uzen egiten dituen polboroionak? Gure urrengo gonbidatuak. Eixo, Aida. Egunon. Iza okindegian gaude, nun espero hainbeste produktu ezberdin okinea zazgain. Zer daukazu da hemen? Prestatu dugu hemen bodigoi txiki bat, egiten ditugun gauzekin. Ikusten dut hemen turroiak dauzkezuela, briotxa, bizkotxoak, danatatekin ite dezu, ez da? Estolena. Estolena? Zer da estolena? Estolena da Alemaniako ogi bat, daramana pia bat fruitule hor ronean mazeratuta, eta gero doa pizkat espeziatuta. Oso berezia da, oso goza dau. Eta gabonetarako zin esango zenuke dela produkto izarra? Niri pia bat gustatzen zait turroia, gainera turroia hau egiten dugu ogiarekin. Ogiarekin egiten duzu? Nola egiten duzu turroi hori? Lehortzen dugu ogia, pikatostak egiten ditugu labean, oliarekin, jartzen diogu pikante pizkat, eta gero txokolatearekin nahastu. Pikante, espelet puntxu bat jartzen diozu? Hori da, emateko pizkat, grazia. Hemen olentzero txapela edo, zer da hori? Behitu. A ber, badakigu, gero eta gehiago, errego pila sartzen direla, eta jendea soratzen da, eta esan genuen. A ber, egingo diogu pizkat kompetentzia, oso monarkikoak berez ez gara. Gehiago olentzero zaleak, ez da? Eman genuen muelta eta egin dugu bat, olentzeroren txapela, eta saiatu gara Mari Domingiren txanoa egiten. Eta horren barruan zer dago, erroskoaren masa? Hori da, riotxorea da. Bai? Eta azar urarekin ere doa, pizkat limoia eta laranjarekin, errege opilaren errezetaren antzekoa da, eta gero bete gabe edo beteta zerbituko ditugu. Kremarekin, esne gainarekin... Ganaz, nata, bai. Ikusten dut hemen gainera polboroiak dituzuela, zerbait sukadatuko genuke? Nahi baduzu egin alditugu polboroi batzuk. Gainera, nik uste oso errezeta
egiteko erraza dela. Bai, zu pentsatzen du jendeak etxean egiteko aukera izango dula? Bai, prestatuko ditut osagai guztiak. Orduan, polboroia egingo dugu gaur, ezta? Zuen, produktu izarretako bat gabonetarako, eta horretarako zer beharko genuke? Beitu, ja ditugu osagai guztiak prest, bale? Orduan, nondikan hasiko gara? Botako dugu azukre, Bale? eta orain, manteka. Zuri nork erakutsi dizu sukaldatzen, kozinatzen. Polboroiak diozu? Bai. Beitu, nire amak ez zituen egiten, baina okindeiak eman dizkit pila bat gauza, onak eta txarrak, eta bat oso ona izan da sarea. Ezagutu ditudan okinak, hemengoak, estatukoak, eta haiekin konpartitzen Guadalajarako lagun batek, erakutsi zidan, hasi ginero nahi dela 7 urte edo, eta jarraitzen dugu egiten. Duela 7 urte hartu zenuen zuk erreleboa? Ez, nire ama, orain dela 15 urte hil zen, eta momentu horretan, geratu nintzen ni proiektuarekin. Nik bitarten irina nasten joango naiz. Bai, eskertzen dizut. Zuek gabonetan nola ospatzen dituzu zuek gabonak? Familian, mailan asko inguratzen zarete, asko biltzen zarete? Bai, baina uste dut naizela lehenengoa, oera joaten. Bai, ez da? Urrengo egunean lanera etorri barruzulako, ala? Oso egun gogorrak dira. Bai, ez da. Egia da, joaten naizela maila prest, eta gutxi egiten dudala etxean, hori horrela da. Oso ondo portatzen da nire familia. Bai, ez da. Baina... Eta egun gogorrena edo lan gehien egiten duzuna ze izaten da? Errege egunean, erroskoak egiten dituzuenean? Errege egun oso gogorra da, baina egia da azkenengo txampa dela. Ja, hori egin eta bukatu, ez da? Ordan ez ja burua... Egon berzarela beste ez dakit, 5 ordu ba, egoten zara, baina badakizu amaituko dela. Ja, horrekin amaitu egiten dela, ez da? Bueno, orain, almendra irina botako diot, ez da? Almendra hautsa. Bueno, zuk txikia zinanen edo aurra zinanen nola gogoratzen dituzu gabonak? Gogoratzen dut nire ama. Bai? Ni orain nagoen bezala beti nekatuta. Lanian, niri ere etxean berdin gertatu zait, Baina gero jendia hipozik ikustia, gabonetan etortzen danen gauzak erosten ditune eta kriston irribarrea ikusten diotenen arpegin, esaten dut, pena merezi du. Pena merezi du. Bueno, guazen errezetakin jarraitzia, honek almendra pixka bat behar du, ezta? Almendra txikituta. Bai. Eta azkenekoa ez, baino, sesamoa botako diogu, ezta? Dago pizkat erreta ere labean. Vale. Gatza pixka bat dauke? Bai, labera sartu baino lehen, botatzen diogu pizkat. Eta gero ja amaitzeko, kanela purtxo bat, eta limoia. Nahiko botatzen diogu, ezta? Bai. Ba, zuk esan. Venga, dale, holan. Nahikoa. Polboroi asko egiten dituzu zuek gabonetarako? Bai. Zenbat, atera ditzazke. Ez dakit esaten. Ez dakit esaten, zegero egiten ditugu ere bertzioak, ez, mantekauak, txokolatesko polboroiak. Zuek gabonetan jaten duzuenen, ze postre ezin du falta etxean? Nik ez dakit hau ja oroitzapen polita delako nire amarena, edo ez dakit zergatik, baina niri pila bat gustatzen zait. Gazta, irazagarra, eta intxaurrak. Klasikoa. Baina honi gutxi gelditzen zaio, ez da? Erreposoa ematen diozue honi? Bai, egun batetik bestera usten dugu. Bueno, orea ia, prest daukagu hemen. Prest, bai. Zondata zaigun. Oso itxura ona, ja erreposoa izan du ere. Hori da. Eta geldituko litzai guke bakarrik moztea, ez da? Hori da. Emango diogu forma, hori da. Moztu, eta bandejatara. Baina, zuri opariak zen egikartzen dizkizu. Olentzerok, erreiak... Ireki duzu meloi hori. Eta, etxean beti olentzero, ez? Olentzero eta orain Mari Domingi. Hori da, biak. Eta gogoratzen duzu opari bereziren bat? Beitu, gogoratzen dut, nire lehenengo bizikleta, Osaben etxean, izan zela, bai, Marcel eta Jose Miguelen etxean, eta bigarrena, ere. Eta txarrena? Oparirik txarrena gogoratzen duzu? Txarrena? Ikatza, adibidez, edo... Ez dakit, baina urtero galtzerdiak... Bai, aber olentzeroia enteratzen den... Aber aldatzen duen, ez da? Nagoela, ja! Ja galtzerdiak badituzula, ez da? Baditut. Oso, no, eta duzu, galtzerdiak dituzun bezala, ja,
polboroiak Ditugu prest prest, ditugu, ezta? bai, sartzeko. Labera sartzeko. Bai, jarriko dut beste bat hemen. Azkenekoa, oso ondo. Eta badugu, ja, bandejita prest, labera sartzeko. Zenbat denbora sartzen dituzu labera? Ba, 20-25 minutu 180 gradutan, eta ateratzerakoan pizkata azukrea botako diogu gainetik. Ja, azken ikutsua beraz, ezta? Azukre hautsa bota gainetikan, Hori eta da. prest. Hemen baditugu batzuk, ja, poltsa jarrita, ezta? Dana imaginatzen dut, eskuz egiten duzuela hemen. Hombre, claro. Ez Hombre, dago- hasieratik, ja, azkenengo momentu Beste makina. Ba, izun, momentua ja iritsi da dastatzeko, Bueno, ezta? a ver, ze... A ber, zer modu zaude, porque... Ze iruditzen zaizun zuri. Behintzat, bueno, hau... Kristo nuseina daukate bintzat. Bai, Bueno, dastatuko ditugu, Venga. badakizu nola esaten dugun, ezta? Dagoenean, Dagoenean, bonbon! Lehen torrada probatzeko aukera ez duzu izan, baina, bida, hemen txauzkagu aidaren polboroiak. Zer iruditzen? Buah. Dastatuko dugu bat? Bai, behar Venga. A ber, zen dauden. Hemen badakizu dastatzen dugunean, dagoenean bonbon esaten dugula. Eta baina, nola, bueno, txintxiniten duzu? Txintxin egingo Bai, dugu, txintxin. beti bezala? Venga. Dagoenean bonbon. Dagoenean bonbon. Oso, goizuak. Zer iruditzen? Goizuak ez da? Bai. Ba, bueno, zu jaten zoazen bitartean, ni lanean jarraitu behar dut. Bai. Eta orain egingo duguna da, lehen egin ditugun elaborazio guztiekin, orain gure turroia bete. Bale? Orduan, azpikaldean tofea jarriko diot, beldurri gabe, Baina, zi, txura kan horre. hori da. Ondoren, gainetikan egin dugun urrazko pralinea, Bota diezadak ez uneri golputzetik ba, sobratzen dana zu geho etxea eraman. Nik gainetikan jarriko diot, sondo, beldurri gabe, eta amaitzeko egin dugun ganaxa. Eta zu neri galdetu diozu, lentzerok, ea zer ez didan ekarri beti eskatutako zerbait. Bai. Eta zure kasuan zer? Jo, ba, nire kasuan bida, nik beti olentzer hori eta errege magoi eskatu diet animalien bat, etxerako. Hau da, edo txakurren bat, Bai. katuren bat, eta inoiz ez diate ekarri ezerrez, etxerako. Ez dut animalirik izan. Eta pena horrekin gelditu naiz, Pun, aurten, pentsatzen nago eta ezakiz zer. Pozoia jarriko diozu. Pozoia jarriko diozu. Alderantziz, jarriko diot zerbait oso goxoa, esateko, bida, ba, igual hain ondo portatu da, Armintz, Merezidula. merezula. Eta bururatzen zait, polborietaz gain, saroeko panetonea jartzea. Pasa ahí, Tolosarra. Hombre, Zein zera hemen nere herrian? Baina, ze liza ederra daukezu, gainea kanpaiako hain. Bueno, hau, dorre gotiko bat izan zen, eta 16. mendetik aurrera ja Eliza pasatzera izan zen. Eta, barruan kriston organoa dago. Ikusgarria. Bai. Bueno, eguraldi honekin, iruditzen zaizu obradorea jutu malmagea? Txoin, bino, ja hemen gaudela, zuk entzun duzu berako Dios te salveiri buruz? Dios te salve, María llena eres de gracia, kanta, Ez. Dios te salve hori ez. Dios te salve, hemen abenduan 31an, beran egiten den ohitura zar bat da. Jendia teatzen da kantari, eta ibilbide bat dago, ibilbide horretan paradatxo bat daude, eta Dios te salven koplak abesten dire. Hemen herriko etxean beti alkateak aprobetxatzen du, eta amaiketako bat ateatzen dute, pixka bat ardo eta txokolate pixka bat dute, eta gero paradatzu daude, nun jendiak abesten duen, eta pixka girotzen dian. Zuatatzea ere? Ez, nik fetxa huetan badekizun nun egoten naizen. Obradorean ez da? Bai. Orain joango garen obradorera? Orain txekusiko duzun hori, bertan. Venga, ba. Gabonetan gaude eta kontatu diguzun bezala, gaur panetonea egingo dugu. Ezta? Horretarako hementxe osagai guztiak ikusten ditugu. Nondikan hasi beharko genuke? Bueno, hemendikan hasiko gara, baina hemendikan hasteko, nek jadabaki du hau da lehenengo amasatu bat,
masa arrunta bat da, baina bueno, gero azkenean, honek 24 orduko fermentazioa daka. Atzo egin zen duen beraz. Hau atzo eginda, gaur arrotu da, eta gaur hauek denak jungo gera bere orden zehatzan nazten, egitazko panetone bat egiteko 3 eguneko prozesua behar da. Gutxienez. Zeintzu dira osagaiak? Osagaiak dira, masa gero nazitko dugu irinakin, azukrea, hemen eztia eta laranja pasta, vainilla pasta, hemen gorringuak, hemen vainillan infusio bat, gatza, gurina, eta gero, azkenean eman nahi dugun zaporea, kasu honetan izango dela txokolate eta naranja. Oso kombinazio ona, baina horretaz gain, badakit hemen gehiago egiten dituzuela, ez da? Zapore gehiago. Bai, gehien bat 3 ditugu. Hau, tradizionala, hau pasak eta fruta konfitatua dakata, eta txokolatiana, azkenean txokolatiana gehien saltzen dena da. Bueno, iruditzen bel zaizu ja osagaiak barrura sartuko ditugu, eta hasiko gara prozesuarekin? Oso ondo. Zuek gabonetan, nola ospatzen dituzue gabonak etxean? Etxean, etxean gutxi, zeba azkenean zu obradore batean eta gabonetan badakizu nola izaten diren, orduan hemen ordu asko basatzen ditugu, eta etxean jutentzera afaldu oiera, eta horrengo gunean berriz ere azkenean aprobetxatu behar dugu erregeguna arte, eta gero erregeguna pasatzen denean horren da gure deskantsua. Txikitan behintzat ospatuko zen, familiarekin. Bai, gogoratzen naiz azkenian ikastolan jai geneukan, azkenian hemen ere martxa zegoen, erroskoakin eta turroiekin eta beste hainbateko gauzekin. Eta nire goroitzapenak dire, etxean edo hemen gindak moztutzen, alden neurrian laguntzen. Agua de azarreko usai hori, zegoen obradore guztian, eta nire goroitzapen hori ekartzen dira gabonak, erroskuan usaia. Erroskoataz itzein diguzu, panetoneataz, zein da zure postrerik gustukoena? Gabonetakoa nik beti erroskoa esan dut, erroskoa azkenean oso zaporena daka, eta baina panetonea egiten hasi nizen geroztik, azkenean panetonen batek, ez dakit. Hor jarriko nituen biak, ez dakit, balantzan, ez dakit zein bino be. Eta erroskoa esan duzu, beteta, utxik, ala nola uste zaizu? Beteta eta natakin. Nigo, ja masa pres daukagu, erreposoa izan du, ordu betekoa, eta orain pixatzera, ezta? Bai, guk hemen itxian egite ditugu 750 gramoko panetoniak, orduan 750 gramo pixatu, boleo txiki bat eman, moldetara, eta hau, arrotzen utzi, eta listo. Venga, ni ja mozten jungo naiz. Zema panetona egiten dituzu egunean, gutxi bera bera? Egun, noain tiradaka juten gera. Dendan egiten ditugu, eta gero bukatzen juten diren gainean, gero gehiago egin, eta bueno, orain egurritan gaudela, ez dizut esango egunero, baino hastian bitan edo irutan. Listo, horrela, hemen utziko dugu, pixka bat, boleatzen joaten garen bitartian. Panetoneataz itzein dugu, lehen ere horroskoataz itzein dugu, baina horretaz gain badakit, produktu gehiago badituzuela, ez da? Bai, azkenean gabonetan aprobetxatu beharra da, turroiak egiteko, denetik egiteko, eta bueno, guk orain aprobetxatu behar ditugu gauzak saltzeko eta txikoak betetzeko. Eta zein da gehien saltzen duzuen produktua? Nik uste panetonea. Panetonea da gehien saltzen dana? Urte batzutekan onea panetonea. Azkenean Italiatik datorren gauza bat da, eta hemen gero eta gehiago gelitzen ari den produktu bat da. Zure gurasoek ez zuten panetonik egiten, ez da? Haue 15 urte edola hasi ginean, eta, bueno, lagunak egiten zituzten, niri gustatu zitzaidan, eta gila zan, panetonea egiten hasten zarenean, zerbaitia daka, engantzatzen zula, eta azkenean erronka bada, azkenean oso masa biguina da, eta beti dauka zerbait ere, orduan beti, panetonea egiten duzunean, beti zaude amasaura onduan, nerviostuta, ipurdia itxitxi egin, ez dakizula ondateako den edo ez, baina, bueno, azkenean, ja, truko hartzen dituzu. Bueno, ja nahiko panetoin ditugu, ez da, iruditzen zaizu? Bai, lehenengoak hasi ditugunakin. Vale. Beti orden bat jarritu bat. Bai, hemen pixka bat, masari tentsio pixka bat eman, eta pum, barrura. Lagunduko ditut, hauekin. Horrela pixka bat borobildu. Eta hauek guain beharko dituztena dire 6 bat ordu, dena ondo jun balima da, 6 bat ordu, eta hauek arratsaldian errego ditugu. Labian egon beharra du, 160 gradutan, 53 minuto. Pres baren badago, iruditzen baren bat zaizu labera? Oso ondo, ez? Hauek lehenengo arrotzera, eta gero labera.
ja labetikan aterata, Bai. 3 egun pasa eta gero, panetonea hasi zinenetik egiten, orain arte. Bai, oain da ikusteko momentua ja onda egin dugun edo gaizki atea zaigun. Nik uste oain ireki arte ez dugula jakingo. Vale. A ber, ondo irekitzen bali madugu. Ondo, bira. Artista, ondo eta zegu. Oain falta den bakarra da, ona gotia. Probatzia, ez da? Probatu beharko dugu. Bueno, Ez venga. dakit gu gogoa dakatgun, baina hemen kamarak eta hemen aurrian dakagun guztiak. Gu baino gehiago, ez da? Bai, probatuko dugu. Hori da. Gabon zoriontsuak mundu guztiari, urte berri on, eta esaten duen bezala. Dagoenean, Paneton! ikusi ez ez, itxura zeukan panetoneak. Baina hone ere, itxura eharra dauke. Beraz, dastatu beharko genuke, ez da? Zer iruditzen? Ez, zorendik ez. Dastatu baino lehen sorpresatxo bat dauka zuretzako. Sorpresatxo. Baina ez da enborzati bat lasai. Begira, Zer da? A ber. hor dator zure sorpresa. Ai, no... Hauek ezagutze ditut, Gainea, oparikin... Bueno. Hau niretzako? Eskerik asko. Kaixo. Kaixo. Zutzako. Zerra. Zero, opari hartan Zein zan sorpresa? Oparia edo beraiek? Zeinekin nahi mentzen zutela? Ai, a ber, guazen irik. Hau zuretako da, Hau niretzako da? Eta irikin behar dire, batea, dena batea. Mira, hor daukazu. Azkenen, animalia, Ustazaio, lentzeroi baino, ostra, eskarrik asko, benetan. Zeba, daukazu etxola bat erantzako. Ez dauket baino, ingo diot tokitxo bat, Nereo ondon edo, nun baitien, hau behintzak uste da. Ze ondo, mila esker benetan. Bueno. Eskerrik asko benetan, niretzako eta nire familia guztiretzako. Zuretzako. Ez bestela, Clara, potolo, jandalo, potolo. Bueno, dastatuko dugu ja hemen daukagula, hainbeste hitzen, hainbeste opari, baina dastatuko dugu. Bai, zugarzko itxura. Bai, ez da? Bai. Venga, hemen txautziko den nire txakur politxau. Eta? Zena jarri behar diozu. Bai, lagunduko diazue. Dagoenean bonbon. Jarriko diogu, bonbon bakarrik. Bon, vale, venga, bon. Bon izenako du. Yes, bon. Bueno, a ber, zemuz gelitu zaigun guri. Mentxe, kapa guztiak ondo jarrita, hortxe. Bueno, pixka zikinduko gea, baina ez da ze pasatzen, ez da? Aita, tori. Oda, irutatik gozo zalena, gehien gozo jate duna. Hombre, ala izatea. Probatu behar da, Hombre. Eta, Clara, Bai. zuriare bai, hortxe, zatitxo bat, eta nik ere. Txintxini behar dugu ez? Hombre. Venga. Dagoenean, bonbon. Hori da. Kopa gizela gora, ez da? Bueno, dagoenean, Bonbon. Upa! Ondo atea zaizu, Bai, kurten? Oso ondo. Urte berri on denoi, Gabon zoriontsuak izan, eta ondo bukatu dugu, dastatzen, baino oraindik eta hobe bukatzea bururatu zait. Kantu bat egingo diguzu, den hori. Amaituko dugu horrekin, hori da. Orain ez dizut moztuko, Hobe. Hobetan. Aurtxo maite, nola zaude, Urte berri on denoi. Urte berri on. Eta nik gora sartu bet.